CIK Energigunek superkondentsaboreen arloko nazioarteko aditu nagusiak bildu ditu Gasteizen kondentsabore elektrokimiko aurreratuei buruzko nazioarteko sinposioan. CIK Energigunek Euskal Ikerketa Zentroa da eta bertan ioi metalikoen kondentsaboreen ikerketa lerroko liderra eta sinposioko zuzendaria gurean da gaur Jon Ajuria da bera, arrasatearra, arratsaldeon eta ongi etorri Jon. Arratsaldeon. Tira, 8. edizioa izan da aurtengoa, joan zen astean egin zenuten Gasteizen Europa Biltzar Jauregian, nola baloratzen duzue? Bueno, oso balorazio positiboa, partaidetza oso zabala eduki dau, 160 pertsonatik gora bildu gare, munduko 5 kontinentiak egon die aurkeztuakan, hainbat herrialde, munduko ikertzaile honetarikoak etorri die, eta, bueno, kombinatu dugu pixka bat programa zientifikoa, programa sozialarekin bai, eta, bueno, aspektu horretatik nahiko harrituta buelta da jendia etxera, Euskal Herria pixkat ezagutuaz, gure kultura, gure gastronomia, eta, bueno, badana bateratuta oso mezu positiboak jaso ditugu, eta, bueno, hau izen da 8. ekinaldia, eta gauza berriak egon die, eta, bueno, orokorrian jentia oso konforme eta oso eskerroneko hitzak jaso ditugu. Programa soziala ere aipatu duzunez gero, Jon, zeurea izan zen ez da, sinposioari hasiera emateko ardura edo orea, eta bertan euskara, euskal kultura balioan jartzeko ezagutarazteko ere baliatu nahi izan zenuen aukera. Bai, azkenien astebete luze da, zientziaren bueltan hitz egiteko bakarrik, eta aspektu horretan, pixka bat toke originala izan zen beste edizioei konparatuta, ez? Gainera, hor geukan asteartien bebai kasualidadia, batzorde aholkulari internazionalen afaia geneukan, ez? Eta momentu horretan baita jokatze zen Espainia-Frantzia, ez? Eta pixka eta saltzeko zein den gure lurraldea, zeintzuk diren pixka bat gure sentipenak, eta euskara hitz egin genuen euskararen egoeran bueltan, eta izan zen pixka bat jentiari asko gustau jakoen bai, holako sarrera original bat. Tira, gaira etorrita, Jon, superkondentsaboreak edo kondentsabore elektrokimiko hobetuak zer dira eta zertarako erabiltzen dira? Bueno, superkondentsadoreak biltek iratzen daue energia elektrikoa, eta momentu puntual baten energia hori oso potentzia altuan askatzeko gai dira. Orduan, alderatuta bateriekin, adibidez, bateriak oso iraupen luzea dauke, eta energia oso modu konstantean ematen daue, superkondentsadoreak aldiz badaukie potentzia piko bat, ez da. Adibidez, ulergarria izen lekan adibide erraz bat izango litzake, ibilgailu elektriko baten superkondentsadorea erabiliko litzake start-stop sistemarako, momentu baten korronte piku oso altua behar dozu motorra isotzeko, eta gero bateriak egingo eguena esan energia guzti hori poliki-poliki eman, koetxia mugiarazteko, eta gero baita be superkondentsadorea erabiltzen da bateria horren laguntzan, frenatzen dugunien hor sortzen den energia zinetikoa, azkenien frenada batek 5-10 segunduko gauza da, eta hor be energia berreskuratzen dau berriro be bateriara kargatzeko. Eta baterien alternatiba modura ere ikusten dira, ez da? Bueno, horre zehatz izan da, nik esango nauke gehigarri diela. Egia da, merkatu puntual batzutan alternatiba izan lehikela, baina nik uste dut danaren beharra daukagula eta gehigarri hitza proposagoa dela. Dana dela, bai dauz merkatuak bateriak baino askoz
konponbide merkeago eta efizienteago bat emango leukiena, eta bat oso orokorra eta ulergarria adibidez izan leike UPS sistemak, nun bai enpresa askok, bai ospitalak ez dauke eskubiderik energia gabezia bat izateko, eta batzutan elektrizitatea joan like segundu batzutan, baina hori operazio baten, ero enpresa baten fabrikazio prozesuetan diru galera enpresa baten eta ospital baten zera, bankuetan be oso garrantzitsua da transakzioetarako, eta horra adibidez gaur egun berun azido bateriak erabiltzen die, eta korronte piko, hau da potentzia hori emateko, bateria hauek sobredimensionatu egin behar dira, eta superkondentsadoreak ez daue behar mantenimentoarik, eta korronte piko horiek sobredimensionatu barik eman leike, orduan badauz merkatuak, alternatiba direnak, bat hori izen leike, beste batzuk izen leike energia berriztagarrietan, frekuentzia kontrola sarean, baina alatabe esango nauke, batez be egunerokotasunean gizartearen dako familiagarrien izan leiken konponbideetan, ibilgailu elektrikoa, berriztagarriak hor esango nauke gehigarri dela alternatiba baino. Eta hori kontuan izanik, energia biltegiratzearen sektorean duen eraginak zer suposatzen du merkatuan? Bueno, momentuz, superkondentsadoren merkatua txikina da, konparatuta baterien merkatuarekin, eta alde batetik hor, badaukagu erronka bat dela, konponbide honen jakinaraztea, ero konponbide honen alde positiboak ezagutzera ematea bai zientzilari, bai merkatu horretan dauzen enpresen aldetik, Azkenian, erreza da, merkaturatzea konponbide bat ez dagoenean, baina zailagoa da, merkaturatzea konponbide bat existitzen danean, eta konponbide horren alternatiba bat zarenean, Enpresak bildur asko egiten daue euren produktuetan, euren soluzioetan aldaketak itxeko, nahiz eta efizienteagoa izen, ero kostetan merkeagoa nork aseguratzen dute ez dagoela kale egingo, eta gaur bizi garen mundu honetan kale bat egitea galera ikaragarriak eukileik enpresentzako, Orduan, hori da erronka handiena superkondentsadorek merkaturatze zabalago bat izateko. Ondikan teknologia berrixa da, baterien alboan, orduan hor dago erronka handiena agian. Esan dugu ezta, mundu osoko 160 aditu eta profesional baino gehiago, elkartu ditu sinposioak. Eskuartean dituzten ikerketen aurrerapenak ezagutzeko bide eman du horrek, zer nabarmenduko zenuke? Bueno, alde batetik egia da, egon dela, agian superkondentsadoren mundua urte batzuk egon da pixka bat ataskatu da moruen oinarrizko materiala dan horretan dela ikatza, eta asko enfokatu da ikatz horreik nola sortu. Zeintzuk izango litzakien lehen gaiak ikatz horreik sortzeko eta abar, eta asko jokatu da lehen gai horren ezberdintasunekin eta sortuko litzakeen materialen propietate fisikoetan eta hauen eragina aztertzen. Nik uste dut izugarrizko aurrera pausu bat egon dela material horren ulermenean. Sinposio honetan egon die hitzaldi asko non ezaugarritze teknika berrixak garatu dien, ezaugarritze teknika berrixak nun gainera aztertu leiken material horriek funtzionatzen dabiltzen enean, ezagutzen die in situ edo operando teknikak bezala, urte askotan zier garatu dien teknikak prozesu puntual batzuk ulertzeko, eta teknika horreik
ikusi daue argisa eta esango nauke hori izango litzakela bat, materialen funtzionamenduaren ulermenera begira egon dien kalitate handiko hitzaldiak, eta baitxabe material berrisak. Urte askotan hitz egin da grafenoaren inguruan, ez? Grafenoa da material bidimensional bat, baina egisa da, saldu zala grafenoa material mirari izango balitz bezala, ez? Eta egisa da aplikazio askotan oso erabilgarri izen dela, batez be mikroelektronikan, baina energia biltegiratze sisteman urte asko eta diru asko inbertitu da material horretan eta agian ez die lortu espero ziren emaitzak, ez da. Eta oin badau familia berri bat, deitzen dela, Maxin deitzen die, material bidimensionalak die, eta, izen leike hori be aurrera pausu bat teknologia horretan, beraz, bi horreik, azpimarratuko nauzke. 8. edizioa izan da, baina lehen aldiz oraingo honetan saio industrial bat egin duzue, bain justu ere ZIK Energiguneko batzorde zientifikoko kide John Miller doktorearen oroimenez. Superkondentsaboreen teknologia eremu industrialera eramateko zelan egin zuen berak? John Miller zan zientzilari puska bat eta zauen gure batzorde zientifikoan, eta esan pixka bat gure ikerketaren aholkularia. Eta kasualea aurreko urtien gainera beste bilkura baten gengo zen, eta heldu jakun berri tristia, gaixotasun bat medio, bateko eriotzagat izan zagoela. Eta hau antolatzera bidien segiruen pentsau gauen bere memoria omendu behar zala, eta pertsona hau zan oso aplikatu eta egin zauen izugarrizko lana testen standarrak garatzen. Askotan, superkondentsadoreak ero beste dozein gailu, eta pasetan da hainbat arlotan, izen leike fotovoltaikan, izen leike beste baten, norberak neurtzen dau bere erara, eta reportatzen dau bere emaitzak bere erara, eta horregon leike akats asko. Eta John Millerrek garatu zauen ezaugarritze test estandarizatuak potentzia altuko gailuen dako. Eta hori izan zen bere kontribuzio nabarmenena arlora, eta gainera arloan egon dien enpresa guztiak eta zentru guztietatik pasa izen da, jaso daue bertako inputak, orduen zan pertsona gainera oso maitatua, eta hori izan pixka bat bere ekarpena arlo honetara, eta gure ekarpena bere memoriara izen da pixkat bateratzea askotan hain banandurik dauzen mundu akademikoa eta mundu industriala, eta berez kongresu hau oso perfil akademikokoa da, eta, okurriru jakun ideia politxe izen leik esala, enpresa batzuk ekarri, beraien hitzaldiak entzun, eta ondoren ingauen mai borobil bat, eta bere beharrei entzun, eta, gida batzuk emateko baita be, arlo akademikoari, unibertsitateei, batzutan ikerkuntza bideratzeko ez bakarrik jakintza sortzera, baizik, eta jakintza hori, gero, modu eraginkor baten aplikatzera. ZIK Energigunen Jon, ze beste ikerketa dituzue eskuartean momentuotan? Berez, 3 arlo nabarmenetan egiten dugu ikerketa. Oindala pare bat urte hasi egitzen hidrogenoaren arloan sartzen, baina hidrogenoa lortzeko estrategiei begira, elektrokataliziaren bidez, da gero daukagu energia biltegiratzea. Eta daukagu departamentoa dela energia termikoaren biltegiratzea, eta beste departamentua dela energia elektrokimikoaren biltegiratzea. Eta energia elektrokimikoaren biltegiratzean bai jakintza arlo ezberdinak aztertzen ditugu, bai simulazioetatik, sintesira, elektrolitoetara, prototipoen garapenetara, eta gero jakintza arlo horiek jaisten ditugu teknologia ezberdinetara, eta teknologia ezberdinetan litiozko ioi bateria
estandarrenak, elektrolito solidoko bateriak jorratzen ditugu, sodio-ioizko bateriak, superkondentsadoreak, eta, bueno, hainbat teknologia ezberdinak prospektatzen ditugunak, eta batzuk merkatura dautuko die, eta beste batzuk, ez. Tira, Jon Ajuria, Zik Energiguneko ikerketa lerro bateko liderra, sinposio honetako zuzendaria, eskertzen dizugu gaur gurera egindako bisita. Badakigu gainera, elkarrizketa hasi aurretik aipatzen zenuen, balako gaiei buruz ingelesez zaudetela ohituta, eta tira, saiakera berezia eskatu duela gaur elkarrizketa hau euskeraz emateak. Mila esker. Bale, zuei.